Eta Karrantzatik Torrelavegara segaitik guen zinen. Hombre, ja, esan euskon urtetako sasizin bombardietan. Bombardietan. Zuela nada masizin. Osea, Torrelavegan be, Karrantzan be bombardeo gatea zuen. Torrelavegan, eskekin bertan gelditu, porque Dios lo quiso. Ze pasatu jatzen ba, konta. Bomba. Bertan, ezin zan ja, inun bez... Okariko artiene, bajo etorten ziren da, guk zelako errefugio egin. Baina, koltsu egin, lan asko koltsu egin. Zelan da, nik Durangon da Karrantzan, ez dut ikusi, alako hain urri bombardioa. Haixen zan... Aztu kontu eta erremento jaren da, bai. Zer bat egotu, metralla batek edo zer. Horantzen, gaur urri jotu zan. Hemen diketaren... Kontu, antxe garbitu zan. Da, errefugio niuk egin zen, bat etxin ondoko eta beste datan behien. Gurekiek hankin abelekuen da. Hanbelien egun, uste zen gainetegin, esan gogoratzen, hanbelien. Amata, Zulama ez, da Matilde Torres niraitik eta gozi negozien. Baina gu belin egun gaina, da Matilde Torres zan zara gogoratzen. Zelako barrio bitxilak, Urten zinkiez, ez hartu diez. Da, han etxe kontra ez dakizu zematen eskopetaro, bueno, egun baten ze kantidad de soldo paso zan. Da ziren zeuzia, menizek garbitute, zatezko zen. Da, itxi zen, fusilek ero guluzun esan, holan etxe kontrastak izu pilu bat, eta non pasatzen zen, da ino bezak izan dugu zen. Claro, bombetan negozien nire besti barroan negozien, gu behin,